Itorri, berriak zerbitzako elkarrezketa digitalen atalera. Jon Sansamendi arraun entrenatzailea ekarri dugu barkoan gurera. Orio arraun taldeo entrenatzailea, eskarmintu duna, makina garaipen pilatuta, kua, ezaguna. Ongi etorri, Jon, berriak telebiztara. Eskerrik asko. Lehenbiziko galdera, arraun mundua ba, baita ere, ba, egoera honetan, ba, esperimentatzeko aleginetan, ez? Gauza berriak probatu behar ezin bestian. Eta kontatu zazu, adibidez, egun hauetako entrenamendu berezi bat nola eite basma ez duten. Bai, guretzako aldaketa nagusia izan da, ba, bueno, egin beharreko dana, ba, etxetik inbeharra dekaula. Eta bestalde batetik, gure kirola, talde kirola izanik, ba, banandute egin berdula. Eta segurazki hori da, igual, ba, handikap handikena bantxe ez da. Ze, etxen, arrolari batek, etxen lanite hori, gutxi hogeio neguko hilabetetan eta kasu askotan mintzat, ba, ohituta egotegean, baino burua beti egiten duzu ba, talde espiritu baten barruan, ez da? Eta gaina aste burutan juntatziak eta ba, asko laguntzen du, nahiz eta aste tarten askotan bakarrik entrenatu esan eten bezala. Baino gaur egungo egoeran, danok etxen eta danok bakarrik, eta gaina jakin gabe noiz edo nola elkarrekin berriz izango gean, ezta? Orduan horrek den aldatzen du, batetik lan fisiko teknikoa gutxi edo gehiago molda daiteke, teknologia erabiliz, baina pixkat beste lan buruko lan hori ba, baldatu iten da, ze arroar jan egoera, ez dugu aztu bera arroar ja horretik pertsona bala, ba era bat aldatu dago, ezta? Eta orduan, bi gauza horiei helduz, ba, egun erokotasuna saiatzekea aurrea alik eta ondona eamaten, baino bi gauzak uztartuz. Lan fisiko-tekniko hori gure beharretara eta gure almenera, gaur egungo almenera egokituz, baino bestalde nik behintzat ba, kontutan izaten dut zein izan daiteken arrolariaren egoera pertsonala, ez da? Ze bestela ez du zentzurik beste atala gehiegi kontrolatzea. Behin hori esan da, ba, esango nuke, ba, bueno, ba, saiatze gala, ba, entramintu galik eta egokienak eskaintzen arrolariei eta diseinatzen eta entrenamentuan kontrola ere normalean guk ohiko den bezala xe, ba, gure neurrin ba, eguneroko feedback batekin eta neurtu dezakeguna neurtuz ba, hori mantentzen eta horren adierazgarri aste honetan bertan saiatzen nahi gea normalen, normaltasun baten barruan ohiko den esportzu etesak, lana kontrolatzeko egiten ditugunak, ba, etxetikan ere egiten saiatuko gea. Horrek lan eta ardura asko eskatzen du, baina horretarako gaude, logistika aldetikan gure haustea handia izaten ari da, baina lortzen ari gara, eta ea aurlarik guztien laguntzakin hori ere ondo egiten dugu. Baina bihitzetan esan da, egokitu beharra, baina egokitza ez bakarrik aspekto fisiko, tekniko edo praktikora baizik pixkat mental ere bai, ez? Alia de mental alde horretara ere bai. Aditu asko, Jon, aidea esaten ez? Hau pasatzen danean, pasatzen baldin bada egunen batean, arlo fisikoak baino, arlo mentalak garrantzian dugu izango dula lehiara itzultzeko garaian, ez? Hau dozago da horrekin? Bai, batetik, ez dakigulako, oain pasatzen nahi gehan horrek, bakoitzari ze faktura egarriko dion, zuk esan desun, aipatu desun, iristentaneko beste momentu horretan, hori ere denbonakin kontuatuko beha, hori ezin dugu oain jakin. Alde batetik hori, eta bestaletik, argi daukagulako hasiera batean behintzat, eta posibilitatea baldin badaukagu behintzat, uretaratzeko, aurrera egiteko baldintzak ez diala aurrekoak izango, hasiera horretan behintzat. Eta horrek ere, bakoitzari nola afektatuko dio, ba, kontutan eduki beharreko zerbait izango da, egunero fijatu beharko deun zerbait izan beharko da, eta euskalo, saiatzen nahi geha, ba hori, komunikazioa mantenduz, ba, edozein arazori aurretik heltzen, baina horrek ere, lehen esan dute bezala, ba, lan bikoitza eskatzen du, arreta bikoitza eskatzen du, baina bat ere itzekirik gabe ba, horretarako xe gaude, eta horrekin saiatuko geha, gero etortzen zaigun beste harriko eskorroiek ere, ba, ber, nola kudeatzen ditugu, baina argi dago psikologikoki
oain egiten nahi garenak afektatuko dula, eta heldu beharko diogun egoera berriari, eta lan egiteko modu berriari ere, momentua iristen danean, horrek ere bere eragina izango dula psikologikoki, eta oso tentu zibilu beharko dula, bakoitzarekiko ze eragina dun guzti horrek, ze bestela, zaila izango da, etekin hona ateatzia esfortzu guzti honek. Jon, udaran izango ditugu trainero estropadak? Inork ezin du hori erantzun oain, frigolidade bat izango litzake eta atregimendu bat, baino nik erantzuko nizuke gaur zer egin dezakegun. Eta gaur egin dezakeguna udaran uretara eraman gintezken gauzak egitea da, gauza. Eta hori gure esku dago. Egia da noiz galdera horren erantzuna ez dagoela gure esku. Baino nola da hemen arazoa edo garrantzia duen gauza nere ustetan behintzat. Eta nola hori jakin badakigu, ez da oso niztu izan behar, nola hori ez da lehen bezala izango. Eta horretara aurreratzen saiatu behar dugu, eta horretarako prestatzen saiatu behar dugu, baina gure kasuan arraun munduan, ba, bueno, danok batea, danok elkartuta, eta danok maiganean bajarriz, ba, pentsatzen deguna, eta beharrezko izango dela pentsatzen degun, guzti hori eta nola ez, ba, bueno, ba, gobernuekin, arduradunekin, organizatzaileekin, ba, bueno, danekin inberdalan, adibide bezala guztia ulertzeko erantzungo dizut. Hau da, imaginatu guri eskatu digutela orain tunel bat eraikitzea. Eta tunel hori eraikitzen atrebitzen dana, jakin behar du tunel hortako azkeneko metroa edo azkeneko harriko eskorra beak ez dula kenduko. Beste batzuk kenduko diotela, baina ez dakigu noiz. Eta ez dakigu kenduko diguten ala ez. Baina gauza da, ordurako tunela egina bali malakazu, harriko eskor hori kentzen dizutenen zupasa ikosea bestaldea. Eta ordurako tunela ez bali malakazuin, etxea inoiz pasako. Eta gainera, gehigarri gogor badaga, tunela iten aizean bitartean inorrez da kontuatzen lanen aizean ikze tunel barrun inorrek etzaitu ikusten. Eta hor dut, zein dago prest tunel horretan lanea sartzeko? Jende gutxi. Eta horretarako, ba, kompromisoa behar da, eta lana. Hor dut, galdera zan, udaran uretan bai, tunela iten badeu, akaso bai, itez badeu, ez, inundik inoare. Nik uste, tarron mundua, esportzu biten nahi dela hoain, ba, tunel hori gure eskudun guzti horretan mintzat bukatuta egitzeko, eta hori hola baldin bada, nik uste, ez dena berriz diot, fribolo bezala azaldu, ze uste, hau guztion enerako izan daitekela, ez bakarrik arraun munduaren zako, nik esperantza baino zerbait gehiago ere badaukat, baino berriz diot baldin eta tunel hori eraikitzera kompromitetzen baldin bagera, eta benetan eraikitzen baldin badugu. Eta alare demora liberesia izango litzake, gauza asko aztertu beharrak edipiko lituzkenak, eta ingrediente oso bereziak, baino nik uste dut, ez dakit zen eurrian da nola, baino udara honetan arrauna ikusiko dula. Eta horrekin espero dut, ez arraunaren onurako bakarrik, baizik eta gizarte osoaren zako, alaitasun, ilusio, entretenimentu, eta zergatik ez, lan iteko erabat demostratzeko aukera honbat izan daitekela guztiontzat, iruditzen zait, paraleloki hori ere eskaini beharko gendukela, uretan egoteko aukera hori izango da gendu behintzat. Esan dezu ez, arran mundua ari dela, tunel hori egin nahian edo zulatu nahian, tankera eman dizu, zerbait badak izula edo zerbaiten arrastuan zabiltzatela, zerbait aurreatzik anbai? Ez, azken binean, bueno, duela azte pare bat, uste izan zela adibidez, ba, teka elkartian inguruan, ba, bueno, horre ontzan bilera edo asamblea tokatzen zana, maiatza bukaeran da hurrengoa, baina hor konpromiso bat hartu da, tarte horretan beste bi bilera informatibo ere izango dira, eta bi bilera horien tartean dauden egunetan ere, esan dezagun, danok gutxi edo gehiago etxeko lan batzuk hartu ditugula, egila da batzuk, egual, ipurdila, ez da, inkietu egitze duela beste batzuk baino, eta bakite batzuk egual lasaia hartu berdula gauza, eta beste batzuk agian, guztiz kontrako ez da, pixkat eragin inberritugula,
Baina nik uste, danen arteko lana da lau, argi dago, ligari dago kionez behintzat, ba, ardura nagusia ligako ordezkariak eta ligako agintariak dutela, baina azken finean, liga elkarte bada, elkarte hori amabi klu gara, eta amabi klu pertsona gara. Eta pertsona horiek ez bali badeu lan ikiten, beste ino orkestu ingo. Eta orduan, bueno, gu saiatzen nahi geha, batzutan lagun bezala hitz egite dugu, entrenatzaileen artean, arruarien artean, edo zuzendarien artean, baina beste batzutan, ba, ofizialki ere egin behar dira gauzak, jakin badakit larun bat honetan berriz ere bilduko gola teka elkartea, esan dizuten bilera informatibo horretan, eta ordurako, bueno, aurretik hitz egintzen, bueno, etxeko lan batzuk inberrak edo berko ber, eta larun bat honetan aztertuko dira berriz, baina bai, baina ez segertatzen, nahi torre, zerbait jakinda ere, ez dakik gure, zer, hemen, betiko arrantzalek itxasua idago kionez askotan erabiltzen eten esan di bada, ez da? Gehiena dakinak ez daki, ez da? Eta egora honetan, ba, bare gutxillo, ez da? Baina bai dakitena da, lehen esan izoana, lanik ingabe ez tola zeinik, eta jendia lanen nahi dela badakit. Segurazki, lan gehiago edo gutxillo itia baseon, edo beto, edo perro baita ere, baina bakutzak bere borondate honenakin lan ite bali madu, ba, posibilitateak izango ditugu eta bestela ez. Galdera bali mada zer dakiten, ba, erantzungo izut, ba, lanen ari gala, eta zer joa gala lanen, elkarteko amabi klubak, elkarteko zuzendaritza, presidentia, gerentzia, eta jende guztia, ez da? Baina ez, hori ez da azaina bat, hori behar beharrezkoa den zerbait besterik ez da. Bukatzeko jo, nazkeneko galdera. Entrenatzaile lanaz aparte, langintza hortaz aparte, zeugu esan duzu, ez? Lano pertsona behopretik, izarte arazo hau dene gehizeko eragiten, pertsona bezala, zei ikasten, egora honetatik. Zer ikasten dut egora honetatik? Batetik, hola, tarte motzean, ba, egokitzeko ze kapazitate daukan guk, eta bat tipat aurrak nik hiru ume ditut, eta erabate txundituta, no, ze malgutasun duten zentzu horretan, egokitze kapazitate horretan. Nik uste zerrikasiko deun guzti ondatik, ba, denborak esango dula, ez da? Baina bai egila da, batzutan ikasi baino gehiago, ba, berkonfirmatu iten da, ez da? Ba, pertsonak, ba, gauza ikararrik iteko ahalmena dugula, baina bai honak eta bai txarrak. Nik uste hemen nabarmentzen ari dela, egin gure parte egonena, elkarkidetza, laguntasuna, humiltasuna, gauza asko, baino txarren are bai, hemen batzu pikareska ditze jo, baino nik, oen alobesti, esango zuen nik hijoputismoa ditze jo. Hemen, egoera honetaz baliatzia, bakutzak nahi du neiteko, edo beste inorre biratu gabe, orduan, nik uste, bueno, konfirmatzen dula, hemen denetarako eta denetarik gaudela, eta holako egoeretan ere, pasatzen direla, baino, motzean, ikasketa bat, ba, berriz ere, alakorik ertatuko balitzake, metodoren bat atea berko deula, oain edukidun eragin hain bortzita ez izateko. Eta ez bakarrik osasun zail aldetik, baizik gizarte osoari dagozkion beste esparru guztitan ere. Agian urrengorako ez da ikasi behar oain zer juntan ondo ozer gaizki, baizik urrengorako zer behar dugu beste olako batei aurre egiteko. Ez ekiditzeko, baizik aurre egiteko. Bai osasun zailari dagokionez, eta bai bizitza paralizatu gabe aurre egiteko zer neurri hartu beharko genituzken, edo kapasiarek badegun, edo ez. Nik uste hori daukagun ikasketa bat ez da oraindik, baina heldu beharko genioke formakuntza bat izan daitekela, bai hori da gehien pentsatzen nahi izan. Edo, Kion, ba, beste digez, eskarek asko, Berria Telebistara gerturatzen digan, digitalki badere, zei zaintzen, zaindu familia, zaindu arraunariak, eta ea uda honetan, ba, arraun munduko kide danon lanai esker, arraun asko zatzeko aukera izaten dut. Eskarrik asko, Jon. Eskarrik asko zuei, nahi eskuen arte, eta nahi jo edazko ze Salsamendiri iluso deitzia, Salsamendik geldik eta ez erreon gabe egon dala esatia baino. Eskarrik asko. Eskarrik asko.